Nola har daiteke parte Kosmodisean? Oso erraza da, hasteko eman izena. Lehenik, ikastetxeak eta irakasleek alta eman behar dute ikasekinen dagoeneko ez badaude alta emanda. Ondoren, taldeek eman beharko dute alta gutxienez 4 kidek osatutako taldeetan. Taldearen ikasmailaren arabera sistema desberdinetan lehiatuko dira. Neo, Fisio, Gloss, Logo edo Tekne. Taldeak izen eman ondoren, Kosmodiseako oinarrizko 5 etapaia ekingo diegu. Lehenengo etapa, ideia jasa. Etapa honetan taldeek ideia bana botako dute proposatutako 4 gai nagusien inguruan. Zientzia eta ingurumen berrikuntza, berrikuntza hiritarra, parte hartze aktiboa, berrikuntza kultural eta artistikoa edo berrikuntza teknologiko eta soziala. Ikasleek eta irakasleek gai horietako edozenetako 3 ideia aukeratuko dituzte eta 1, 3 eta 9 puntu emango dizkiete. Gai bakoitzaren inguruan puntu gehien lortu duen ideia aurkeztuko da Kosmodiseara irakasleek baliozkotu ostean. Gai bakoitzeko ideiak aukeratuta 2. etapari emango diogu hasiera, entrenamendua. Fase honetan taldeek audio, irudi eta bideoko programak erabiltzen ikasiko dute. Simulagailuarekin probak egingo dituzte ideia irabazleen inguruko informazioa bilatuko dute. Talde lanaren eskuliburuak landuko dituzte, hasi eta hazi jarduerak ezagutuko dituzte eta wikiak pertsonalizatuko dituzte. Entrenamenduaren fasea osatzerako beren proiektuaren ideia aukeratu beharko dute taldeek. 3 planetetan barrena eramango dituen planetarteko bidaia hastera doa. 3. etapa ikono planeta honetan taldeak proiektuaren premia justifikatuko du eta hori defendatuko du fotomontaia bidez. 4. etapa, grafoplaneta, proiektuaren plangintza egin eta garatzeko unea wiki oinarrituta. Hemendik 5. etapara abiatuko gara, mito planetara. Bertan bideo bidez zabaldu eta ezagutaraziko du bere proiektua taldeak. Bizitatutako planeta guztietan 5 estazio daude, proiektuaren fase zehatz hori gauzatu ahal izateko beharrezko baliabide guztiekin. Misio izeneko estazioa 2 probak osatuko dutena, simulagailua eta CosmoQuest. Liburutegia izeneko estazioan izango dira Kosmodisean parte hartu ahal izateko beharrezkoak diren eskuliburu guztiak. Kosmogune izeneko estazioan parte hartzaileek ekarpenak egin ahal izango dituzte, foro batean eta web estekak partekatu ahal izango dituzte Kosmolizuz deiturikoan. Argitaletxe izeneko estazioan wikirako eta kosmolanak atarerako sarbidea izango dute taldeek, proiektua argitaratzeko. Azkenik, ebaluazio izeneko estazioan taldeek 5 nalan barautuko dituzte, horien artean norberea. 3 planetetan lortutako puntuen baturaren arabera, sistema bakoitzeko sailkapenak ezarriko dira. Sariak izango dira ikastetxerako, irakaslentzat eta taldeko kide guztientzat, 3 talde irabazleetako bakoitzaren kasuan. Sari banaketa parte hartzaile guztiei egindako lana aitortzeko jai handi batean egingo da. Amaitzeko gogoan izan, salantzen bat izan ez gero, egin kontsulta ohiko galderaren atalean edo deitu kontroldorrera. 900-840-842. Ez ahaztu, zahar zaitez atalaren bidez, Kosmodisearen edizionetan lanean ari diren talde guztien lanak izaten ari diren aurrerapenaren berri izan ahal izango duzula.